Zer? Hor, haizu? Hemen dago, lehenengo lana izan da, eta nahi dut nire gaitasuna azaltzeko. Adierazteko bestei. Zu, junurra eta te aldezun dana. Egunon? Egunon, galduta. Zer, noazazte eta zer egiten? Galduta, adibidiko plaza ari gara bila. Hori, nun dago hori? Herriko plazaan dago, eta ekako etxasna montatuko behar dugu. Aizu, esan behar didazu, meste. Aikako txosna, hori da ilegala, Pixa... Aizu! Bueno, a ver, baina ordaindu behar duzute. Eta kroketak egiteko... A ver. Zue ze uste zue? Mucho truco gozatela? A ver, lasai. Aizu, zema diruna dizu. A ver, zue ze uste zue? Hemen mucho truco gotako aukerarik ikutu dezuna nerekin, ala? Venga, neri ematen. Lasai, bakarri jungo geha herriko festa batera. Ze festa da zein niño muerto? No, lako daia, payaso? Kasurik egin pixka batean dago, lasai. Ez dugu ezer egingo. Venga, neri eman dirua, ja! Venga, besote oso xora baina, Dios! Kroketak tutara.